Inoiz begiratu aldiozu emakume bati eta bere bihotzean irrikatu alduzu? Zenbat gezur esan dituzu zure bizitza osoan? Pertsona ontzat alduzu zure burua? Oraintze bertan bat batean hilko bazina, mereziko al zenuke zerura joatea? Inoiz bekaturik egin ez duzula esaten baduzu. Denok bekatariak garela dioen Jainkoari gezurti esaten ari zara. Eta ona zarela aldarrikatzen baduzu, gezurti deitzen diozu Jesusi, zeinak ziurtatu baitzuen ez dagoela on bat Jainkoa baizik. Agian ez zara bekataririk txarrena eta gizartean pertsona ontzat pasatzen zara, baina zintzotasun osoz, eta zure arimaren amodioagatik, esan dezadan bekatari gaiztoa, galdua zarela gu gainerakoak bezala. Eta infernura zoaz gaur neurririk hartzen ez baduzu. Damu egin behar duzu zeure burua justifikatzen duen bizimoduaz, eta beldurrez aitortu unibertsoko izaki garrantzitsuena iraindu duzula. Imaginatu horrek dakarren zigorra. Baina ez egizu akatzik zure merituekin konpondu nahi izatea, ezinezkoa da, inor ezin izan da, horregaitik Jesukristok eman zuen bere bizia. Bera da salbatzailea, ez zuk edonik. Haren aurrean apaldu zaitez, eta jarri zure konfiantza guztiz haren sakrifizio perfektu eta osoan, dena ordaintzen da. Jaso gaur sinesmenez, zuk merezi ez duzun doaina, eztanik ere, betiko bizitza haren ondoan. Satanek zure belarrira susurlatuko dizu, entzun duzun guztia egia da. Damutu zure bizimoduaz eta jarri zure fedea guztiz Kristorengan, baina egin bihar.